Gaurko honetan ezoiko esperientzia batetik abiatuko gara, gonbidatu aurkeztu ostean noski Iratxe Erretolaza Gutierrez. Ongi etorri. Eskerrik asko. Iratxe, nik elkarrezketa bat egin izun, eta zuk bukaeran, lodifobia, aipatu zenuela eta esan izun, hortaz egin behar izut zehatza, eta zuk baiezkoa. Bai. Eskertze izut. Ez horregatik. Ez dut egia esan, orain arte ez dut aukerarik izan ere hortaz aritzeko, eta egia da badaudela espazioak lodifobia hitz egiteko, menaiz inoiz ere hurbildu, ez dualako agian momentu hortan sentitu ez dakite, ez duan ez hitz egin hontaz, agian publikoki nire ritmoa zen ala ez da. Zurea niri interesgarri iruditu zitzen alde batetik osasuna, tiroidea, hipotiroidismoa dena jartzen delako mahai gainean, eta horrez gainera, zuk nerabezaroan edo gaztaroan argaldu zinela eta esperientzia ez duzu oso ongi gogoratzen, kontrako efektu bat sortu zenion edo, konta iguzu? Bai, egia da batetik, nik beti izan dut orain, argazkiak ikusten dituzu txikitako argazkiak eta ikusten da gorputz bat, nik beti esaten dut ez, nire gorputza eta hau gainera egia da, irakasle naizela, ikasle guztiei esaten diet ez, nire gorputza akordeoi baten modukoa izan da beti, loditzen eta argaltzen dena asko, mugitzen dena ez, badaude gorputz batzuk direnak estatikoagoak eta denboran ez antzera funtzionatzen dutenak, eta nire gorputza beti izan da txikitako argazkiak ikusita ere, mugitua. Baina egia da kontzientzia, aipatu nizunez, kontzientzia, lodi kontzientzia hartu nula irakasle batek esan zialako, ez dakit, momentu batean arazoa dituzu lagunekin, banitulako arazoak, nerabe guztiek arazoa dituzten moduan, lagun talde batekin, eta ark esan zian, baduzu arazoa lodi zaudelako. Eta ordura arte ni nire buruari, ez nion loditasun hortatik nire burua ez nuen izendatu, eta hori esan zianetik, izan nuen, behintzat marmar hori buruan, baina enion alako garrantzirik eman. Baina, gogoan dute, nire lehen bikotea izan nuenean, eta bar, nera bezaron 16 urtekin, batean jende guztiak, ark esaten ziala, ez, bikote ark esaten ziala. Jende guztiak esaten dit, nola nago zurekin, nolatan elkartu garen, beraz zelako esan dezagun edertasun kanonetik hurbilago zegoen mutil bat, ni baino, ez da. Jende berak kontatzen zian eta esaten zian, jendeak esaten dit, eta nolatan Iratxerekin, ez, lodiago, nire gorputza etzelako esan dezagun edertasun kanonaren alde hortatik. Gorputza hitz egiten zuelako, hitz egin zezaken aurpegiaz, hitz egin zezaken izakeraz, baina gorputzaz hitz egiten zuen. Eta gogoratzen ez, momentu hortan bai sortu zitzaidala, lehenengo aldiz bizitzan alako ezinegon bat, gorputzaren eta morru bat, eta lehen aldiz esan, hola kontzientzia esan dieta bat egingo dut, eta argaltzeko ariketa hori egin nuen. Eta argaldu nuen, hori, bazakit, 16-17 urteko uda hortan, nerabezaroko uda hortan. Eta uda hortarako, esan dezagun, edertasun kanonetatik hurbilago zegoen gorputz bat izan nuen. Eta egia esan bizi izan nuela amorru izugarriz, uda ura, ze batean aurreko udako giro berdinetan ibiltzen nintzen, jende antzekoakin ibiltzen nintzen, baina jendeak nirekiko zeukan jarrera erabat ezberdina zen. Ez da, mutilek, zehazki, nirekiko zuten jarrera erabat nola hurbiltzen ziren, nola hitz egiten zidaten, desiraren guzti hori. Eta, nik sentitzen nuen, ni pertsona bera naiz, duela 4 eta 5 hilabeteko pertsona bera naiz, zer gertatu da hemen. Pertsona bera naiz, eta hurbiltzen dira beste leku batetik, hurbiltzen dira beste modu batzutara, hitz egiten didaten, batean sentitu nuen sekulako amorrua, batetik pertsona bera nintzelako, eta haiek, ez dakit, beste pertsona bat ikusten zutelako, ez nolabait, naizta ni ezagutu lehenago, eta niretzat izan zen oso gatazkatsua. Eta gainera goratzen ez, momentu hortan, kasu egiten niola, horretik ere kasu modu berean egiten zian jendeari, ez? Eta nolabait, nire esperientzia izan izan ze ondo hurbiltzen dira eta nirekin, ez dakit, hola, ez, jende gehiago daukan nirekiko desira, ez da izan modu baikor batean, ez bada, ez naute, iguatzen ez nire erantzuna zen, ez nauzu zagutzen da. Argaldu naiz eta hurbildu zara. Argaldu naiz eta hurbildu zara. Eta pertsona bera naiz, eta ez dezuni ezagutzeko gogoa, ja lehenengo momentutik ari zara beste leku batetik, ez? Ze ezagutzen nun jende hori, gutxi gora bera
Ingurunekoak ziren. Bai. Zure kasuan gainera Iratxe, gerora adiez noiz deskubritu zenuen hipotiroidismoarena, ez? Esan nahi dut askotan, kaletiarrak garen ontzat, esan nahi dut, gaian aditua ez den batentzat, zenbat aldiz entzuten da, lodi dago nahi duelako. Baina badira jatunak ez direnak eta lodi daudenak ere, horre beste 11 ezaugarri sartzen dira. Zu noiz deskubritu zenuen zure Nik egoera? oso berandu, 30 luze urtekin, oso berandu deskubritu nun, egia denik beti hilerokoak izan ditut oso irregularrak eta orduan horri ez diot garrantzi berezirik eman, baina garai batean irregulartasun hortan egon ziren irregulartasun handiagoak eta medikura jo nintzen da bar, eta esan ziaten, hemen dagoena desoreka handi bada, eta hor egin zizkiaten probak eta ikusi zuten hipotiroidismoa nuela. Eta egia da niri jatea gustatzen zait, eta egia da aurretik argaltze eta loditasunaren esperientzia hartatik, lehenago agian ez, baina jana bai bihurtu zitzaidala askotan estresari aurre egiteko helduleku bat, jatea gustatzen zaidalako, egia da. Baina egia da, batzutan gehiegi jangabe ere loditu izan naizela eta asko janda argaldu. Ez, hortaz hartzen nintzen, baina egia da, garai 35 urte edo, buelta horretara iritsi arte, enuen hipotiroidismo horren berri. Hori izan ziatenean, oso klinikoa zen, ez izan ziaten. Gorputza erregulatzen badezu, loak erregulatzen badituzu, jatorduak erregulatzen badituzu, ordutegia erregulatzen badezu, agian gorputza erregulatuko zaizu. Eta beraz, tiroidismoa erregulatu daiteke. Eta garai batzutan lortu eta beste garai batzutan ez, baina egia da ohartu nintzela eta atzera begira ere ohartu nintzen, ni azterketa garaitan loditzen nintzela izugarri, nahiz eta oso orduri egon, oso gutxi lo egin. Nire lagunek normalki zutela argaltzeko joera orduritasun garaitan eta lo gutxi egiten zuten garaitan, eta aldiz nik kontrakoa nuela. Eta udan, lasai nagoenetan, argaltzeko joera dudala, nahiz eta gehiago jan, beste ohitura batzu dituzulako, eta igual alderri besten zaizkizulako ordutegiak eta jateko moduak eta bar. Eta orduan jakin nuen nondik zetorren hori, eta jakin nuen nik nire kasuan, lo gutxi egiten baldin badut argaltzen naizela, loditzen naizela, urduri baldin banago urduritze hutsak loditzen, azken batean nire nerviosistemak eragiten du, urduriago egoteak egiten du tiroidismoa aktibatu, eta beraz nire... Alertan jartzen zara, ez? Bai, baina alerta horrek nire gorputzan zer eragiten du, sistema guztia moteltzen da. Eta orduan moteltze horrek esan nahi du erregai gutxiago behar duela gorputzak, eta erregai gutxiago behar izateak, dakarrena da gutxiago erretzen dezula. Eta orduan gutxiago janda ere, gutxiago argatzen zara. Orduan hipotiroidismoaren mota batzuk, beste batzuk ezberdina dira, nirea da urduritasunarekin, lo gutxi egitearekin ere aktibatzen den zerbait. Beraz, noski janak eragiten du, baina ez janak bakarrik. Eta gero, gomendatu zizuten azken batean rutina nahiko egonkor bat ukatea, ez? Hori ez da beti erresa izaten, segun eta ze lan daukazun, ze laneko ordutegi, ze bizimoduz, ez? Askotan geroz eta gehiago dira ere bizimodu soziala gailentzearen aldeko apustu egiten duten sendagile profesionalak, ez? Nutrizionistak eta bar. Bai, hori egia da lan garaiaren arabera, edo gora pertsonaren arabera, ez? Zaintza gogorrak baldin badituzu eta gau behilakein barra badituzu eta bar, egon dira nire bizitzako momentu batzutan, hori, loarena eta ordutegiena oso ongi eramateko aukera izan dudana eta beste batzuetan, ez? Ez da, horregatik nik adibidez, uda gehienetan, nire gorputza regulatzen zait. Uda gehienetan, loa, usten diozulako loari ere, ziklo, esan dezagun, osasuntxo gau bat egiten, ez bada arazo bat duzula, normalean nik uda garaitan edo por garaitan, nire gorputza asko erregulatzen zait. Eta zuke sentitu duzu epai sozialik? Ez, egia esan ez. Agian gaztaroan bai, nik uste adinak hortan badu eraginek, Bai, korki. Ez? Bai, gaztaroan eta nire bezaroan bada, esan bezala, argaldu nuen eta argaltzeko ariketa kontziente hori egin nuen, sentitu nolako epai soziala. Hori argi. Baina egia da, argaltze horrek ekarri zian esperientziaren ondoren, sentitu nula morru bat,
eta era berean sentitu nuela. Hain justu lodi nagoenean niregana hurbiltzen, niregana baita desiraren ikuspegitik hurbiltzen den jende bat zintzoa sentitzen nuen, eta beste kasu batzutan agian zintzoa zen, baina bazirudien aurre baldintza bat egon bartzula dela. Bai, argalegotea. Ez, eta orduan, bueno, hortik ere sortzen dizu batzutan, sortu izan dit gaztaroan, orain. Gero ja, egia da, helduarora, ez, gero ez da zarrago zarenean, nire kasuan, gero beste batzuk agian ezberdin bizi dute, baina nik egia da, 25 urtetik aurrera, ez zidala enbesteragin. Bada zerbait, loditzen zarenean, bada nire kasuan osasunarekin zerikusia duen zerbait denez, loditzen bali naiz askotan bada hipotiroidismo altuagoa dudalako, gorputza eta bizimodua desregularizatua dudalako, bada, bueno, ariketa hori edo gogori baduzu erregulatzekoa, baina ez da zure itxura fisikoari loturikoa, ez bada zure buru erregulazioari loturiko zerbait. Eta batzutan, loditzen zarenean asko, agian torpeago sentitzen zarela, baina nire kasuan ez. Oso, uste behin bakarri sentitu naizela torpe asko loditu dodanean, gehienetan, lodituta ere oso ongi sentitu naiz, eta diot, mugitzerako nola, diot, torrun ez du sentitu behar berezirik. Zure kasuan iritzen zait oso interesgarria, ze hainbestetan aipatzen den konektatu gorputza burua, zuk esaten ari zarenagatik ezagutzen duzu, zure gorputza, badakizu zer komeni zaion, zenbat hainiz osasun mentalari begira, zenbat lo, zenbat ze bizimodu mota, hori ezoikoa da, ez? Ez dakit. Nik uste bakoitza bizikadela egiten alduguna. Bai, baina gehienez seguraski ezagutu, bai, gero nik ezagutzak ez du esan nahi beti. Praktikatzea. Gauza bada, esatea zer behar dudan ez du esan nahi beti hori egiten dudanik, ez? Baina nik nire kasuan egia da bere aktibatzen zaidala, alarma horiek aktibatzen zaizkit. Ez bat du lo egiten, alarma, baina seguraski denei. Eta batzutan ezin dezu egin, nahi dut egin beharko zenukena. Eta pentsatu duzu inoiz, orain dakidan hau, edo orain daukadan kontzientzia hau, 16-17 urte zenituen uda hartan izan bazenu, edo askotan helduaroan gertatzen zaigu, zergatik dedikatu diot hainbeste denbora, edo zergatik sufritu eta hainbeste ikusten dudanean, ez dela deus. Bai, claro, nik garai hartan sufritu nuen, baina nik ez nuke esan, iruditzen zait, ez nuke esan sufritu nuen, baina sufritu nuen gehiago haserretik, minetik, amorrutik. Ez nuen sufritu autoestimatik, Ez ikusi ditu lagunak autoestimatik sufritzen, eta beste min bada mingarriagoa. Eta agian bada gure gaztaroan oraindik ere, ze iruditzen zait, edertasunaren kanona eta guzti hori, gero ezta muturrerago joan dela, Eta seguraski ni baino gazteagoa direnek askoz ere gordinago bizi izan dute. Zerikusia izan dezake belonaldiarekin ere, horrek. Orduan ez naiz kentzen ari ere, seguraski agian ni 10 urte beranduago jaio izan banintz, 15 urte beranduago, igual min berak izango nituzke. Baina nik mina, autoestimarekin batzutan izan izan dezake eragin bat, baina ni goratzen dituan mina handienak dira haserre sozialarekin. Bai. Zer ikusi, ez dakit, injustizia. Ni gehiago bizitzen nuen injustizia modura entzuten zenitun gauza batzuk, ikusten sentitzen zenitun gauza batzuk, eta autoestimotik bai izan du nerabezaroen 16-17 urte horietan, baina 24tik aurrera ezain beste. Zu urte askotan EHUko irakaslea izan zara, bai. Beraz, parez pare egin duzu lana nerabeekin ez, baina bai gaztetxoekin ez. Sumatzen zenuen neskengan, holako presio estetikorik? Neskaren arabera, eta garaiaren arabera, eta ikasketa moten arabera, ez? Bai, ez dakit, profil batzuk badaude ere lotuta ikasten duzun, ez dakit egon naiz zuzen bidean, egon naiz medikuntzan, egon naiz arte derretan, egon naiz ikusentzunezkoetan, ez? Eta dibez ikusentzunezkoetan, baina baritzen zan, batzutan, azken batean, badu... Bai, itxurarekin zer ikusi zuzena. Hor batzutan, nik uste bakarrik horrela
ikasleek neri esan arazo bat dutela, bulimia, anorexia eta bar, ikusentzunezkoetan gradu zaidala. Ez dakiten kasualidadea, edo baduen zer ikusirik egiten dituzun ariketa motekin, eta gainera ikusentzunezkoetan iruditzen zait, egon badagoela presio jakin bat genero rolei oso lotuta. Iritsi dira aitortzera. Bai. Bai. Niri idazlanetan dabar, gero hitz egin duen beraiekin. Bai, idazlanetan dabar, bai. Eta agian kasualidadea da eta besterik gabe, egokitu zait, baina bakarrik hori esan diate ikusentzunezkoetan. Beste arazo batzuk, arte ederretan beste arazo batzuen berri eman didate, edo medikuntzan, baina ez da medikuntzan igual beste estres mota batzuen berri ematen zizuten, baina itxuraren estres horrek sortzen zuen hortan ikusentzunezkoetan jaso dituan kasu bakarrak, edo neri espesuki nire gana etorri diren kasutan ikusentzunezkoetan eta publizidadean gradu hortan izan da. Eta medikuntza aipatu zula, podcast sorta honetan askok aipatzen digute sendagilera joan berdin du zeminekin, beraien egitekoa beti argaltzea izaten dela, ez? Zuri gertatu zaizu alakorik? Bai, askotan batez ere igual lehen aholku bezala da argaldu eta gero bai, hori ere. Gero egia da, hori aldatu zen hipotiroidismoa. Nire kasuan, hipotiroidismoa dudala jartzen duenetik aldatu da jarrera. Orain pentsatu da, eta nahiz bat abion artean, askotan hitz egin dugu, ez, eta ari asko potoltzearekin loturiko aholkuak eta argaltzearekin loturikoak etengabea dira, eta nire kasuan bada hipotiroidismoa regulatzeari begira. Eta pentsat nolakoa dan, orain aipatzen ari ni erabaki nuen ez medikatzea, hipotiroidismoarekin, ze medikatzeko aukera nuen, baina hor mugan dago, eta nire gorputza regulatzearena. Agian momenturen batean medikatu beharko du nire burua, baina mediko askok, eta bengo batzen ez, 3 medikok esan ziaten, medikatu zaitez, medikatzen bazera argalduko zara. Haien erregulatzear, ez ziaten esaten medikatu zaitez, beraz, eta nik esaten babe, baina medikatuz gero, nire gorputzak duen autoregulazio hori, bertan bera utziko dut. Osasunaren aldetik, hobeda nik nire gorputza autoregulatzeko mekanismo sozialak. Aterabidea eskura zen daukazu, ez? Momentuz behintzat. Bai, eta 6 hilabetero egiten ditut probak, eta horregoten naiz, eta jaitsi naiz, badakit, nik 6 hilabetero egiten ditut odolanalisiak, eta badakit nola noan, eta ikusten dut nola noan. Eta, ez da larritzeko moduan igotzen den puntu batean, agian, ez dut esaten, medikazio hori hartuko dut, baina ikasi dut, eta badakit autorregulatzen dela nik gauza batzuk egiten baditut berez baloarena eta esandako guzti hori. Baina pentsa, haien aholkoa zen, argaltzeko, eta egia da, nik badaki seguraski pastilla hori hartuko banu, erregulatuko zitzaidan berez, orain baino erregulatuago, eta beraz, orain jaten dudana janda, argalago gongo nintzateke, baina... Kuriosoa da ez, askotan ateratzen delako gai, zure gorputza osasuntsu dago, ez duzu aparteko minik hipotiroidismoaz gain, ez? Orduan, beraien argudio bakarra, edo zu motibatzeko, ez, arrazoi bakarra zen argaltzearena. Ezakit pentsatu zuen inoiz ez, esan duzu agian pastillak hartu beharko dituzula, medikuntza alternatibora jo izan duzu, alakorik ere esan dizute? Ez diate esan, garai batean oso altu, zeka, hain dakat nahiko regulatua, eta hori, esan nahi dut, ezagutzen hauenak eta ikusi hauenak, esan dut, gorputzan askoz lodiago gunez orain baino, orduan, nire hipotiroidismoaren erregulazio hori ere, segurazki ez, kanpoko batek ere esan dezake. Orain dakat erregulatuagoa, baina oso lehen aldian, oso esan ziatenean, banuela oso puntu gorako batean, gorantz segitzen bali mazuen medikatu beharko nukeela, eta baina hain justu, ortopatu nuen mediku bat, eta eskertzen diot, ze agian lehen mediku hark eta Osakidetzako familia medikoa zen, ez? Mediku hark esan izan balit medikatu, momentu hortan medikatuko nintzen, da nuen, baina hark esan zian. Ez dakigu noiz hasi zaizun igotzen, eta ez dakigu nundi datorren, baina oraindik ez dago atzera egin ez dezaken puntu batean. Beraz, nire aholkua da, ahalegintzea
loa egingo dugu 6 hilabeteko aldi hori. Eta albadezu juntzaitez mediku eta orduan joan nintzen, eta, bueno, bai bilatu nituen, bai bestelako gorputza regulatzeko, belarrak, eta, bueno, alako, eta hor lehen aldi 6 hilabetetan egin nuen loarena, egin nuen ere gorputza, ordutegi bere... 8 ordu, zenbat da? 8 ordu, nire kasuan bai. Bueno, eta behatze egiten baitut oso ondo ere. Hobeto, ados. 8 ordu baino gutxiago, ja, nire gorputza desregulatzen hasten da. Baina 8 eta behatze egiten baitut ere zoragarri. Baina lortzen duzu? Hortara jarri behar zara? Bueno, lortzen du garaiaren arabera, batzutan izan daiteke barrenda esan, batzutan izan daiteke gauza honengatik, eta batzutan gauza ardurengatik, ez, baina orokorrean, bueno, oraingo garaian bai, baina badira garai batzuk ezetz, eta ez dakit hemendik 4 hilabetera zein egoratan egongo naizten. Ez dakit nahi eta gaixo zegonean, non lortu. Orduan, ez da bakarrik nahi dezu, baina batzutan egoerak ez dizu uzten. Kurioso egiten zaiena da, entzuten delako, hipertiroidismoa edo tiroidearen oreka galera eta bar, baina nire sensazioa da, hala ere ez dela aski errotzen, alegia, gizartearen parte handi batek jarraitzen duela pentsatzen hori lodi dago nahi duelako, ez? Eta bere gorputza zaintzen ez duelako, eta bar, ez? Orduan, egon badago, eta eragina ikaragarria dauka, zu esaten ari zarenagatik. Bai, eta pentsatzen dut, hipotiroidismoa bezala, beste esan nahi dut gorputz zenbat ezagutzen ditugu guk, ez? Kuadrillan gaztea ginenean, gutako batzuk jaten zuten askoz gehiago, eta batzuk ziren oso argalak, esan nahi dut, gorputz bakoitzak behar du bere erregaiaren tamaina bizi erritmo bat eramateko, oso ezberdina, bagara, gure motorrak behar du erregai kopuru ezberdin bat. Eta hori ere, zuk erregulatzen duzu bai ala ez, eta batzutan gerta daiteke besterik gabe zure gorputzak hainbat arrazoirengatik, izan daiteke tiroidea, baina izan daiteke beste arrazoi batzungatik besterik gabe, izaera eta forma bat izatea. Eta oso eta zuk sentitzea oso ondo, oso osasuntsu, eta gainera oso eroso. Eta kanpo begirada da deseroso sentitzen dena batzutan. Ez zeu? Ez, kanpo begirada bada, alegia ispilua ez paginu, eta egon dira, ez, ispilurik gabeko gizartetan, ispilua ez paginu gaizki, deseroso sentitzen, momentu batzutan, izan daiteke, baina hori da, gorputz jakin batzuk, agian momentu jakin batzutan sentitu dezaketena, eta orduan erosoago sentitzeko, hartzen dituzu erabakiak horrekin beste gauza batzuekin bezala, baina... Eta zuke sentitu duzu inork ez dakit bitxi edo kezkatik agian ere ez, begiratzen zaituela abiez etxean edo izan duzunean ez naiz medikatuko, esan dialako pauta hau jarraitu ezkero, osasuntsu nagoela. Ez, egia esan ez. Ez alde hortatik gure etxean, egia da nire aitak loditzeko joera handia zuen. Nire aizpa batek ez, adibidez oso argal alderantziz, eta argal izan da, eta orain loditzeko, orain lodiago egoneko luketa ez du, hori ere beste gai bat da, eta beste aizpa biok egon gara lodi, eta konpartitu izan dugu esperientziari, da adibidez nire getzako egia da, etxean ontaz hitz egin izan dugu asko, nire ama argalazan, baina gero loditu zen, baina argalazan, eta asko hitz egin izan dugu, espazio bat izan da asko hitz egin izan duguna hortaz. Eta egia da, nire ez bada referente bat hontan, ze nik baino lehenago uste dut, bada pertsona bat bere burua leku guztitan, zen diote auto izendatze hortatik ez, lodi naiz eta arronago hortatik hitz egin izan duna beti. Eta ez dakit, arropak erostera joan garenean, edo bada gauza bat konpartitu duguna, eta konpartitu duguna ere elkarrekin, amorrutik, aserretik, orduan alde hortatik, ez du sentitu etxean bat ere hori. Eta egia da guretzat, eta hori leirerekin asko hitz ditu, eta izparekin, guretzat gure ama jostuna da. Amak egin dizu alkandora? Bai, gure ama jostuna da, baina gaztaroan ere, gure ama jostuna zen, eta gainera artista bat. Eta guk gure kasuan egia da, agian joaten ginela dendetara, eta zegoela esan dezagun, neurriekin dagoen arazori, baina era berean, genuen etxean, konponbidea. Guri gustatzen zitzaigun arropa,
egiteko norbait, eta hortan, uste dut horrek ere lagundu digula neurri batean, ulertzen lagundu digula, bueno, goire neurriko jantziak eukatera, ez? Bada gauzat, atentzio ditu diana, eta da, esan duzu baduzula aizpa bat argala, eta bagian berak ere loditu nahi. Bai, loditu nahi. Momentu enten eta ezin. Eta gero beste aizpa bat esan duzu aipatzen duena lodia naiz eta harro nago. Eta hori oso gaizki ikusia dago. Gizartean, ez? Esan nahi dute pertsona argal batek esan dezake bera ni argala nago eta harro nago eta txalotu egiten da. Eta beti askotan igual tontakeria bada, baina lodi dagona etzaio uzten, zoriontsu izaten, etzaio uzten harro egoten beti pentsatzen da, zuke osakidetzan ez dakize, ez? Ematen du dirua lapurtzen diguzula lodi egoteagatik edo, ez? Gure arreta dagokigun arreta zuri ematen dizutela lodi zaudelako eta horre badago oraindik bidea egiteko. Baita, guk adibidez etxean askotan nik eta Leirek esaten duen guk ez degunez gorputz, edertasun kanonik hortara, ezkeraren ez hurbil egon, iainoz, gure bizitzan, neurri batean, gerora esan dezagun, edertasun kanonetatik hurbilago egon direnek baino, ez dakit, zartzaroa, gauza batzuk, ja, lehenago landuta zenituen ala beharrez. Baina askeago ere, agian, ez? Eta berez, esan nahi dute, edertasun kanon honetan kokatu ezarenez, besterik gabe, ez dezu inoiz hortik urruntzearen beldurra izan. Beste nunbait eraiki dezulako zure egoteko modua, ez? Eta alde hortatik iruditzen zait, batzutan ez, badirudiela ez, lodi egon bardunak, bizi barritula esperientzia batzuk, eta nire ez oso zoriontsua da. Hori da. Eta izan da beti, eta gero besteri da, osasunaren aldetik momentu batzu da esatez osasunaren aldetik edo gustatzen zait arropa bat, eta ez, badirela beste arrazoi batzuk eramaten zaituztena agia momentu batean, ez, pixkat argalago egon nahi izatera, eta ez argaltzera, pixkat argalago egon nahi izatera, nahiz eta lodi segi, ez, gero loditasunan ere daude mailak. Baina, badirudiela hori, ez, lodi egonda ezintzarela, eta nire garaitik zoriontsuenak igual lodi egon naizen, nahi dut, ez dira izan argalen egon naizen garaiak, nahiz eta egaian kanpoetik. Askotan kanon horretan sartzeak dakarren presio eta sufrimentuak ez du konpentsatzen. Eta gero gainera ez duelako bat, esan ez zuk sentitzen dezun, ez duelako bat zure ispiluan ikusten dezunarekin. Zu sentitzen dezuna da momentu hortan, sabelean sentitzen dezuna, ez? Lodiago egon ala ez, eta horrek ez du zer ikusirik ispiluan ikusten denarekin. Zer ikusia duzu, zure garai horrekin, zure harremanekin, zure buruarekin, momentu hortan zauden moduarekin, eta askotan egon zaitezke zure buruarekin oso lasai, fisikoki, zauden moduan zaudela ere. Eta zuk orain iratxe literatur taldeak, ez? Edo irakurketa taldeak dinamizatzen dituzu, eta euskal literaturaren irakurketa feministan aditua zara, ez? Inoiz somatu duzu euskal literaturan emakumearen perfil konkretu bat, ez? Askotan aipatu izan da euskal matriarkatu ustezko horren estereotipoa ere, zuk erreparatu duzu inoiz zerbait konkretua? Ez, orokorrean egia da, ez dakit, gogoratzen naiz, eta ez Mirena Gurmeabe kristalesko begi batean lehen aldiz hitz egiten dula, diot, hain novela batean, lehen aldia da bere gorpuz hortan, eta lehenago ere poemetan egin zuen bezala, ez? Zen gogoratzen naiz, Mirena Gurmeaberen Azalaren kodea poema liburuak, aterazan 2000 urtean edo, 2000ko markadako hasieran, ustez 2000 urtea dela, baina beraz nituen 23 urte. Esan dezagun, trantsizio hortan nengoen, ez? Esan dezagun kezka hori nuenetik, Helduaro. Eta ez nuen hainbesteko kezkaia, jari nintzen esan dezagun, gorputzari beste nunbaitetik begiratzen, eta nire identitate proiektzioa beste nunbaitetik egiten da, tabar, baina bazan garai bat, nerabezaroko esperientzia horietatik, eta, erabakitzen ari zarenean ere, zure desira, zure gorputza, ze harreman mota izango dituzun, sexualitatea, garai hortan, ez?
Eta goratzen ez, hor garai hortan irakurri nula, 23 urte nitula, eta ez, badago, haragiak eta haragiak daude, bueno, badu poema batean justu hitz egiten duena, ama izan den gorputz batetik eta gorputz koipetsu batzetik eta bar, eta iruditu zitzaidan, nahiko nuke gorputz bat jogurt desnatatuen berri ez duena, neurrien berri ez duena eta bar, eta hori irakurri nuenean, bai pentsatu nuen, hemen gorputz hau desiratzen ari naiz, gorputz bat nun edertasun kodetatik ies egin nahi duena. Eta goratzen ez gaina, garai hartan egin genuelarik eta aizparekin batera, argalagoa den aizparekin batera. Eta poema horren zatiekin, ni bilusik nengoela, ez egin genuen alako ariketa bat poemarekin, eta niri bilustasuna ez ere, bideotan eta eramaten, eta niretzako bai gogoratzen dudala momentu hori, egiten ari nien prozesu horren adizkidetze moduko batez, eta orduan alde hortatik, bai ez niretzako literaturako testu batek, lagundu zidan ja egiten ari nintzen prozesu hortan, hemen nago ni, ez, eta nik ere desio dut kode guztietatik ies egiten nuen gorputz bat. Eta gerora, diot, baduelako lotura, uste dut, lehen protagonista horrela hitz egiten duena bere gorpuztasuna bizitzeko moduak, bere gorpuztasunak epai sozialarekin duen harreman hortaz, agian oker nago, baina iruditzen zait, kristalezko begi batean, mitxu protagonistak ere esaten duela, ez? Kristalezko begi bat dut, baina ere, askoz zailago izan zait, nire gerriarekiko harremana, kristalezko begiarekiko harremana baino, ez? Nolabait, adierazten du da, epai sozial handiagoa sentitu duela loditasunaren horretatik, edo loditasun motze, garrikoa, diot. Baina diot, gerriera edertasun kanona, baina gorputzari begirakoa, kristalezko begi batetik baino, ez da? Iruditzen zait horre ere, badagoela novela hortan adibez gai horren ingurukoak. Eta geroan hemen badaude, baina ez da hain nabarmen. Egon dira beste gai batzuk, landu izan direnak eta bar, baina askotan gorputza orain gehiago ateratzen da, baina gorputz sentsazioak eta gorputz isuriak eta bar, baina gorputzarekiko harreman hortan, badaude, bulima eta alakoak kontatzen dituzten narrazioak eta novelak, baina ez da joera nagusia. Orain, ez, ikuste dut azken 10 urteotako bidea izan dela gorputzari ere entzuteko, gorputza birpentsatzeko ariketa hori epai sozialetatik kanpo eta epai sozialek sortzen duten minari buruzkoa. Eta ukan duzu inoiz aukerarik Miren Agurmea beri aipatzeko, ez? Nola eragin dizun bere idatziak? Bai, pixkat hontaz hitz egin izan dugu, eta poemak... Askotan aipatzen da, zertarako balio du kulturak, zertarako balio du literaturak, eta, argi dago balio du askotarako, baina agian egileari ere ez, gustatzen zaio ikustea. Kasu hontan lagundut, eta orduan aipatu izan diot. Eta gero egia da, nik adibidez irakasle bezala, nire aizparen bide hortatik, momentuetan ja klasean beti izendatzen dudala. Ez da, klasean askotan aipatzen dut, guazen lantzea testu batek edo kultur adierazpide batek zertan laguntzen digun pertsonalki eta bar. Eta esaten dut, eta aipatzen dut Miren Agurmearen poema hau beste gauza batzuekin batera, hainbat alderdi lantzen ditut eta horietako bada loditasunari loturikoa, aipatzen dut publikoki eta esaten dut. Ez da, egia da hor bai hartzen naiz, nik loditzat ez ditudanak ere, nola konektatzen duten horrekin. Gero badago beste kontu bat, lodi izan zarenean beti zara lodi. Inoiz lodi izan bazara, argalduta ere, lodi esperientziatik ari zara. Neurri batean edo bestean, bizi izan dezulako. Edo horrekin konektatu duzulako. Edo loditasunaren beldurrak. Hori da, bezala beldur. Hori gizarte mailako arazo bat da, ez? Hori txarrez. Bai. Eta orduan bai iruditzen zait, badagoela, aipatzen dudanen adibide hori, badago horre, eta gertatzen naiz eta azken urteotan, gero ez da gehiago konektatzen dutela horrekin ez bakarrik emakumeek. Bai, gizonezkoek ere ez. Eta duela 15 urte.
enun adibidez, ez nuen hori Aldatzen ari sentitzen. da. Ze, bueno, hainbat adibide ematen ditut, eta ohartzen naiz, honekin konektatu dute hauek, ez? Gorputz mugimenduen Bai, arabera, ikusten duzu. eta ikusten un, baina azken aldietan, aipatzen dudanean poema hau ere, dardar egiten dute gorputz ezberdinek. Bai, esan behar nuen, baina ez da baikorra, esan behar, bueno, mutilak ere identifikatzea, baina ez da baikorra, ez azkenean da arazoa zabaltzea, eliminatzea baino, ez? Bai, kasu hontan da, ez askotan esaten dugun bezala ez, genero rol batzuk edo genero batzutan ona da, besteek duten gauza onori geure hartza, baina ez gauza txarra. Kasu hontan ez. Ez da, kasu batzutan gertatzen da maskulinitatearen gauza batzuk edo genero, edo gizon rolen genero gauza batzuk gutxarrak hartzen ditugula, eta kasu hontan litzateke beste noranzkoan, ez, feminitateari egotzi izan zaizkion jarrera eta gorpuztasun kontu batzuk. Bai, Iratxe, ez dakit besteri daukazun gehitzeko, edo zure gehiago esan nahiko zenuken. Niri gustatu zait lantzea, ez, hipotiroidismoarena, eta askotan bukatzea estigma horrekin, ez, lodiago nahi duelako, bere burua zaintzen ez duelako, eta kitxo. Baduzu gehitzeko? Ez, bueno, pentsatzen ari nintzen ez, lehen aipatu bezula jendearen iritzia edo alakoetan zer, eta egia da oso, eta nik uste adinarekin batera jendeak ikasi dula eta gutxiago nabaritzen dute, baina gaztea zinenean argaltzen zenunean berdindua, ez argaldu guztiz argal, baina argaltzean jende guztiak esaten zizun zerbait, loditzean jende isiltzen zen. Bai. Eta hori bada, horro hartzen zara, isiltzea edo esateak, karo, ez nire goratzen naiz gu beti amamaren etxera juten ginen naiz patabiok esaten genu, sartuko gara eta esango digu gaztela ez zelako euskalduna, eta dentzigun, ¿cómo habéis mejorado? Eta bere mejorado hortan, ez, bere mejorado hortan ez zan loditu. Berentzako, gerra garaiti zetorren. Garai batean, bai. Eta ez zuen zertan konotazio nahi izan behar ere, baina sartzen ginean, ¿cómo habéis mejorado? Zan hortan nola loditu ginen, ez? Beti sartzen ginenean esango, gaurkoan esango aldigu, ez digu esango, ez? Baina bakarra hola loditzearen inguruko oharrik esan diguna beti amama izan da. Gainerakoek esaten dizute beti argaltzean. Ez? Baina hori bada ere ez, nik uste da batiteko aurrera besterik gabe jendea isiltzen da, eta ono da, beti isiltzen da, eta hori ere ona da. Baina bestela esaten dizute, ze uste dute argaldu zarela, da modu bat esatekoa, hobeto zaudelakoan. Eta batzutan argaltzen zara, garai hobea dezulako, eta beste batzutan argaltzen zara, garai txarragoa dezulako. Orduan ez da torbeti bat. Dena hartu behar da intzat, ez? Bai, eskerrik asko, Iratxe, mi esker. Zuei.